Euskal Herria nirea ama lurra da. Bihotzez maite dudan herria. Lurralde magikoa eta intzinakoa, edertasun unkigarria duena. Gustoko dugu pentsatzea gure herriaren historia misterio handia eta argitu ezina dela. Historia erromantikoa, sinesmen zaharrez bildua, izen eta data zehatzi gabea. Baina hori ez da historia. Hori herri baten mitologia da. Ia bizitza osoa eman dut Euskal Herria aztertzen eta Euskal Herriaren historia eta kultura ikertzen. Oso zaila da zehaztean noiz ezarri ziren historikoki Euskal Herria deitu ohi diogun eta hemen Baskonia esaten diogun nazio honen, herri honen ertzak, muga geografikoak. Europako beste nazio zahar batzuk ez bezala, Baskonia bere gaur egungo edadura osoan etzen inoiz erresuma independiente bat edo estatu bereizi bat izan. Etzen izan ez bere auzokideek, ez da bere biztanleek ere onartutako mugak zituen estatu bat. Euskal Herria osatzen duten lurraldeetako bakoitzaren nortasuna ere ez dator bat naturak argiro definitutako eremu geografiko batekin. Euskal lurraldeak sorkuntza historikoak dira, eta euren biztanleen kidetasun kultural espontaneoa baino gehiago, bertako agintarien eta haien gorteetako nobleen arteko gatazkak eta botere borrokak egon ziren Euskal lurraldeen eraketaren oinarrian. Nafarroak soilik eratu zuen benetako Euskal estatu iraunkor bat. Duela mila urte hasitako historia bat da hori, eta oraindik ez dakigu nola amaituko den. Horregatik nahi diogu galdetu gaur geure buruari, izan ote zen inoiz iraganean Baskonia batu bat, agintari edo errege bakar baten mendean. Izan ote zen Baskonia izeneko proiektu politiko bat, eta alabada zein oinarritan funtzatu zen batasun hura, eta zen bat iraun zuen denboran, eta zer delata egin zuen porrot, eta zer delata galdu zen Baskonia batu bat izateko aukera historikoa. Galdera horiei erantzuna bilatzen saiatzeko bidaia korapilatsu bat egitera gonbidatu nahi zaituzte. Euskaldunen historia berri bat elkarrekin aurkitzeko. Mito anakronikoetatik, topiko faltzuetatik eta kondaira zaharretatik harago. Baskoniako historia bat kontatu nahi dizuet. Hementxe hasi zen guztiaren amaiera. Atapuerkako zelaietan, 1044. Urteko irailaren batean, senideen arteko gudu bat izan zen. Bertan, Leongo errege eta Gaztelako konde Fernando Lehenengoa zena, eta haren anaia nagusia, Gartzia hirugarrena, Santxiz, Iruñeko erregea, borrokatu ziren. Muga, Burgosko tokionetan zegoen 11. Mendearen erdialdean, alde batean, Iruñeko erregearen azen Gaztelako zatia, eta bestean, Leongo erregearen mende zegoen Gaztelako konderria. Atapuerka herrixka eta izenbereko mendilerro txikia, Europako kontinentean giza fosilik zaharrenetako batzuk aurkitu diren tokia, Iruñeko erregearen lurraldeen muga ziren garai hartan, eta hementxe izan zen gudua.
bi armadaren arteko zelai beteko bataila bat izan zen, eta haien buruzagiak bi anaia nafar ziren. Antzoi hirugarrena, Nafarroako historiako erregerik handienaren semerik gogokoena hain zuzen. Gartzia, lehen semea, Iruñeko tronuaren oinordekoa zen, eta hemen inguruko tokiren batean hil zuten. Kondairaren arabera, errege amaieraren narri deitzen den menhir bat dagoen tokian. Eta era berean, Nafarrek Atapuerkan bertan altzatu eta izendatu zuten errege Antzo Gaztea, Gartziaren semea, Baskoi errege familiako izen hori zuen laugarrena, 15 urte baino ez zituela. Hori izan zen Nafarroako eta Gaztelako zaldunen arteko historiako lehenbiziko borrokaldia. Ondorengo mendeetan etorriko ziren hainbat gatazkaren jatorria. Eta horien ondorioz, azkenean, Nafarroa garaitua izan zen, eta Gaztela berriz, garaile. Baina akats historiko larria litzateke, Atapuerkan bi aberri edo bi nazio moderno borrokatu zirela pentsatzea. Kontzeptu horiek, aberria eta nazioa, artean ez ziren existitzen. Era berean, akatsa litzateke Atapuerkan Nafarroako zati naturala zela pentsatzea. Muga garbirik etzegoen, baina gudu horretan borrokatzen ari ziren gerlari guztiek bazekiten Gaztelako lur zati batengatik ari zirela hiltzen. Une horretan, Iruñeko erregearena bazen ere. DNA bera partekatzen zuten bi anaiaren arteko borroka ankerra izan zen. Elkarren artean gaizki konpontzen ziren bi printze Andinairen arteko borroka, ama Gaztelarraren eta aita Nafarraren semeak. Erreinatzeko heziak, gainerako anaiarreben antzera. Denek odolbera partekatzen eta isurtzen zuten borroka bat. Eta oso litekeena da, min eta agonia garrasi asko euskaraz egin izana. Eta hemen odolusten ari zen bitartean, Gartzia erregeak oraindik denbora izan zuen 1044. Urteko Eguberri jai handia oroitzeko. Nebarreba guztiek elkarrekin ospatu zutena, familiaren Naiarako jauregian. Afarian segurazki topa egin zuten, euren aita Antzo hirugarrena Gartzea izan diak, hil aurretik utzitako herentzia bikainagatik. Orain lotzatuta, zenideen arteko zarrazki hau madarikatuko lukeen aita bat. Antxo hirugarrena nagusia Nafarroako errege handiaren eta haren emazte muina erreginaren gorpuak Burgosko Oinako San Salvadorko monasterio honetan daude. Elkarrekin, penintxulako erresumarik handiena sortu zuten garai hartan. Iruñea eta Naiara hiriburu zituen erresuma, Leongo erromatar Astorga zaharretik Pirinioetako gailurrik garaieneraino Aneto mendiraino hedatzen zena. Zinez edadura handia zen, zerrenda luze eta estu bat, mendebaldetik ekialdera 600 kilometro lineal hartzen zituena. Zerbaitegatik deitzen zioten, Rex Iberikus Antxo hirugarrena nagusiari. Antxo hirugarrena Nafarraren eta Muina Gaztelarraren erresumaren azkuntza azaltzeko arrazoi bakarra da, haiek edatzen ari ziren aldi berean, Kordobako kalifa herri boteretsua betirako desegiten eta desagertzen ari zela islamiar erresuma bateratu gisa. Arrakasta izan zuten, aukera hori aprobetsatzen jakin zutelako. Hala ere, naiz eta itxuraz zabagunea horretarako egokia izan, iruindarrek oso lurralde gutxi irabazi zieten musulmanei. Nafarroako herriberaraino ere ez zuten aurrera egiterik lortu, beste 75 urtez islamiar izaten jarraitu baitzuen. Antxo hirugarrena nagusiaren garaian, bi erresuma kristau baino ez zeuden Iberiar penintxulan, Iruñekoa eta Leongoa. Oraindik ez ziren existitzen Portugal, Galizia, Gaztela eta Aragoiko erresumak, eta Kataluniako konderri zaharrek Frantziaren babespean jarraitzen zuten Karlomagnoren garaitik. Arabako eta Bizkaiko lurrak 1024. Urtean Muina erreginak ezkontzari egindako ekarpena izan ziren.
ia Gipuzkoa osoa eta Bidasoa berriz iruindarrekin lotuak zeuden. Iparraldeko Aranak Akitaniako dukearen jabetzakoak ziren eta urte haietan adiskidetasun harreman onak zituen Antxok arekin. Antxo hirugarrenak hartzeiz izan zen Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba Euskal Lurraldeak ia osoki bere mendean integratzea lortu zuen lehen Nafar erregea. Hala ere, ez zituen inoiz menteratu Nafarroako herribera eta iparraldeko lurraldeak. Era berean, Antxo nagusiak dorre txikiak edo mendiko gazteluak eraikitzeko prozesu bat ere abiarazi zuen, bere emaztearen bidez berriki eskuratutako lurralde berriak kontrolatzea ahalbidetzen zioten dorreak. Herentzia bere seme-alaben artean banatzean, ikusi zen gotorleku horietako asko gehiago erabili zirela elkarri erasotzeko, Antxok sortu zuen erresuma kanpoko erasoetatik defendatzeko baino. Horrez gain, gazteluak eta tenentziak ugaritzeak noble handi nahi eta berekoi klase berri bati bere interesen arabera jarduteko aukera eman zion. Erresuma galbidera eramateraino. Antxo hirugarrenak hartzeiz aldi berean, errege baskoi, hispaniar eta europarra izan zen. Arrozegoen bere dinastiaren jatorri baskoiaz, baina bazuen Hispaniako iparralde kristau osoan lurralde nagusitasuna izateko proiektu eta ambizio bat, eta ikuspegi orokor bat ere bazuen Europako mapan zuen leku politikoari zegokionez. Islamaren aurka hegoaldeko muga defendatzen zuen errege kristau handia izan nahi zuen nain zuzen. Atzerrira bidaiatu zuen Hispaniako lehen erregea izan zen. Jainkoaren graziagatik errege titulua hartu zuen lehena. Antxo nagusiak ez zuen estatuaren ikuspegi bateraturik. Hil baino lehenagotik bere seme guztiak erresumako lurralde ezberdinen agintaritzan jarri zituen. Era berean, ez zuen bere semeen artean herentzia berdintasunez banatzeko asmorik ere. Ez eta hizkuntza edo kultura propio batek elkartutako lurraldeak batzekoa ere. Erresuma, familiaren barne hierarkiaren arabera banatu nahi zuen, soilik. Era bat baskoia zen estatu bat, edota baskoniari soilik lotutako erresuma bateratu bat sortzeak, ez zuen inolako esan nahirik harentzat. Antxo nagusiaren semeen herentziaren banaketak gaizki funtzionatu zuen lehen unetik. Bere semeen arteko harremana zinez izan zen gaiztoa. Antxoren seme zaharrenak Ramiro zuen izena, eta nerabeen arteko maitasun istorio baten fruitua zen. 15 urte besterik ez zituenean, Zangozako eskualdeko Antxa Aibarkoarekin izan zuen harremanaren emaitza. Ramiro zen guztien artean nafarrena eta ia seguru euskalduna. Eta egun, Jazetania deitzen diogun lurraldea egokitu zitzaion oinordetzan. Hura zen Aragoiko konderri txikiaren jatorrizko gunea, behar bada euskara zuena hizkuntza, inguruko euskalizen ugariek erakusten dutenez. Baina 10 urte geroago, Ramiro independente egin eta Aragoiko errege titulua hartu zuen. Historiako Aragoiko lehen erregea izan zen. Gartzia hirugarrena, Atapuerkako guduan mila, Muniarekin izandako seme legitimoetatik lehena zen. Iruñeko koroaren benetako oinordekoa zen, eta bere anaiek autonomoak baziren ere, errespetua eta mendekotasuna zor zioten. Haren herentzia etzen soilik Iruña Naiarako monarkiaren familia lurralde zaharretara mugatzen. Fernandok, guduaren garaileak, goizik jaso zuen Gaztelako konde titulua eta ezkontza bidez Leongo errege koroa ere eskuratu zuen. Fernando ketzuen geldirik egoteko asmorik, harik eta bere aitak artifizialki zatitu zuen Gaztelako lurralde osoa berak bere ondare pertsonaltzat zuena berreskuratzea lortu arte.
Antxo nagusiaren seme gazteenak Ontzalu zuen izena, eta dirudienez osasun nahulekoa zen, eta beraz, ia bizitza osoa Naiarako familia jauregian eman zuen. Herentziaren banaketan Pirinioetako Sobrarbe eta Ribagorza konderriak egokitu zitzaizkion, Aran-Arana barne. Atapuerkan garailea izan zen Fernando izan ezik, Antxo hirugarrena nagusiaren seme guztiak bortizki hil ziren. Hain zorrotz landutako oinordekotza plana, armen bidezko indarkeriak zuntzitu zuen. Bere semeei eman zizkien bi konderri, Aragoi eta Gaztela, oso erresuma gerrazaleak bilakatu ziren urrengo belaunaldian. Bakoitzak bere aldetik aitaren etxea irentzi zuen eta Iruñeko erresuma zuntzitu. Hauek dira Gartzia hirugarrena erregearen eta Estefania erreginaren hilobi estatuak. Iruñeko errege erreginak dira. Gartzia hirugarrenak inauguratutako errege panteoi hau Euskal Herriko historiako leku nabarmen bat da. Gartziaren ondoren, hemen bertan ehortzi baitzituzten beste errege eta erregina batzuk, bai eta gure historian aparteko protagonismoa izan zuten beste noble eta zaldun handi batzuk ere. Naiaran gaude, izan ere paradoxikoki bi mendez Iruñeko erresumaren hiriburu izateari utzi zion Iruñeak. Orduan Baskoniako hiriburu posible bakarra Naiara zen. Antzinako monasterioetan elizaren oinetan dagoen ehorzketa eremuari Galilea esaten zaio teknikoki. Galilean hildakoak simbolikoki lurreko bizitzatik bizitza baketsu eta perfektu batera igarotzen ziren, zeruko betiereko bizitzara. Naiarako Andre Maria Elizako Galilea Baskoniako errege erreginen panteoietako bat da. Niretzat errege panteoirik hunkigarriena da, errege erregina hauen guztien patu tragikoagatik. Hemen bertan, Gartzia hirugarrenaren ondoan dago haren seme Antxo laugarrenaren sarkofagoa, Iruñeko errege berria berau. Antxo laugarrena ere bortizki erail zuten bere anaiek, familiako beste krimen bat izan zen. Baina harrigarriena da, haren hiltzaileak ere hemen daudela ehortzita, biktimatik pauso gutxira. Iruñeko errege erreginen familia kideak bizitzan elkarren aurka borrokatu eta heriotzan betiko elkartu ziren. Artean gaztea zenean, Atapuerkako gudua baino urte batzuk lehenago, Gartzia hirugarrena erregea Bartzelonara joan zen Estefania kondesarekin ezkontzeko. Emazte gaiari eraman zion oparietako bat, arkaitz gainean goratutako lau gaztelu izan ziren. Gaztelu horietako bat Zabalate zen, etorkizuneko Gaztelako erresumarekin muga izango zen lekutik oso hurbil zegoena. Ez da Zabalate begien bistatik galdu behar, izan ere, hemen gertatutakoak protagonismo handia izan zuen gure historian eta Baskoniako mugak zehaztean. Honela funtzionatzen zuen Nafar armadak, erregeak bere konfiantzako tenente nobleak izendatzen zituen eta gaztelu bat edo batzuk ematen zizkien defenda zitzaten. Eta tenenteek erregearen gazteluak babesten zituzten, euren guradoste txiki eta pribatuarekin. Gudarien, tenenteen eta erregearen arteko harremanak elkarrekiko konfiantzan eta leialtasun pertsonalean oinarritzen ziren soilik, eta opari truke eta zin asko egiten zituzten elkarren artean. Inorketzuen bizitza jokoan jartzen aberriarekiko maitasunagatik, pertsona jakin batekiko leialtasunagatik baizik.
Zabalate gaztelu eta hiribildu arrezitu eta abandonatuaren ikerketa arkeologiko bikaina eginda berriki, eta Jose Luis Solaun Bustinza doktoreak koordinatu ditu lanak. Guk eskatu diogu laguntzeko ulertzen nolakoak ziren gaztelu horiek eta zer zen Zabalate. Zertarako balio du Zabalatek? Zertarako balio du Arabako hegoaldean aitz batzuen gainean jarritako gaztelu batek? Oso galdera ona. Batez ere, lurraldea administratzeko. Bai 11. eta 12. mendeetako idatzizko iturrien, bai erregistro arkeologikoen arabera, Iruñeko erresumaren administrazio zentro bat izan zen. Historiografiak tenentzia deitu izan dituenak. Arritzen nau esateak batez ere lurraldea administratzeko sortu zela, izan ere gaztelu bat ikusten dugunean pentsatzen dugu gerra betean gaudela, eta gerrarako eta konkistatzeko sortu zela, ez da? Bai, baliteke hori izatea, guztiok gaztelu ez dugun irudia, filmengatik eta defentsarako elementu gisa ikusten ditugu, mugen kontrako borrokarako eta bar. Aitzitik, badakigu idatzizko iturriengatik bereziki, gaztelu horietako asko edo hobeto esanda, administrazio zentro horiek, hainbat osagai zituztela. Gaztelu bat, populatutako gune bat ere bai, nagusiki, eta horren inguruko lurralde bat, administratu beharrekoa. Aintzat izan momentu horretan Araba eta horrekin batera Zabalate, Gaztelako konderriaren parte zirela. Eta Gaztelako konderria, Iruñeko erresumaren parte bilakatu zela jaraunspenez. Kasu horretan, Antxo hirugarrena Gartzeitz erregearen emazteagatik. Koroak, bere lurralde zabal hori, une hartan, Iruñeko erresuma bere mugetatik at edatzen ari baitzen. Beraz, lurralde zabal hori administratzeko eta indartzeko zeuzkan funtsezko elementuetako bat, fundazioa zen. Esaten ari zara gai izan zaretela arkeologikoki frogatzeko, Zabalateko gaztelua eta hiria sortu zituztela Antxo hirugarrena nagusiaren garaian, 1080. urtearen bueltan edo. Imaginatzen dut urte horietan izan zela edo hamarkada horretan gutxienez. Alegia sortu zuela irundar erresumak. Zabalateko gaztelua eta hiria Iruñeko erregearen edo erresumaren esku egon ziren beti 11. eta 12. mendeetan ala esku saldatu ziren. Ez, esku saldatu ziren. Kronikek esaten dute, adibidez, 11. mendeko azken herenaren inguruan, edo hortik aurrera, batez ere, Antxo Peñalengoaren hilketa delata, 1076, Iruñeko erresuma bitan banatu zenean, Arabako lurraldearen zati hau, Leongo errege Alfontso 6. esku gelditu zela. Ondoren, 12. mendearen hasieran, berriz zaldatu zen Nafarroako gobernura. Edo hobeto esan da, Aragoiarrera. Nafarroa Aragoiko gobernura. Alfontso lehena borrokalariaren eskutik. Eta modu horretan aipaditzakegu, zenbait errege gaztelau Nafar. Behin eta berriz aldatu zen lurralde batetik bestera, uneko baldintza edota egoera politikoaren arabera. Eta orduan, 1200. urtearen inguruan, Gaztelak azken erazoa egin zuen Arabako eta Gipuzkoako lurraldeak eta gelditzen zen Bizkaiko zatia menderatzeko. Zein izan zen Zabalateko gazteluaren jarrera? Gaztelari voluntarioki errenditu zitzaion, batzuk esan duten bezala? Haren aurka egin zuen? Oharkabean pasatu zen? Ez dago dokumentazio askorik, aipatzen ari zaren kanpaina horri buruz. Alfontso 8. 1189 eta 1200 bitartean Euskal lurraldean gauzatu zuen ari buruz. Penintxularen hegoaldean, almohadeen aurkako kanpaina handiei buruz ez bezala. Dena den, badakigu, Zabalatek eutxi egin ziela Gaztelako tropen erasoei. Zabalate eta kasu horretan, Trebiñu izan ziren Gaztelako setioari tinko eutxi zioten gazteluetako edo, esango dugu, administrazio zentroetako bi.
eta Gaztelako eta Nafarroako subiranoek trukatu zituzten. Konkista eta gero. Konkistaren ondoren, 1200 inguruan, trekoak sinatu zituztenean. Gaztelak, kasu horretan, Alfontso VIII-ak Nafarroako lurraldetik gertuago dauden bi leku edo zentro, Miranda Arga eta Intzura esango nuke, eman zituen Nafarroako lurraldean zeuden Trebiñuren eta Zabalateren truke. Hau da, trukatu egin zituzten, baina alako aldaketak nahiko ohikoak ziren garai horretan. Mila esker, Jose Luis, urte hauetan guztietan egin duzun lan bikainarengatik eta Zabalateri buruzko kontu ugari argitzagatik. Jakin dugunez, Baskoniako unitatearen azken erresistentea izan zen. Eskerrik asko zuri, Alberto. Ez ziren printzeetako gazteluak, ez da armada handiak hartzeko gazteluak ere. Lurraldea bake garaian kontrolatzeko eta gudariek gerra garaian behin-behineko babesleku bat aurkitzeko lekuak ziren. Erregeari zioten leialtasunagatik eta ematen zioten laguntza militarragatik jasotzen zituzten gaztelu hauek sari gisa, baina ia inoiz ez ziren izaten gaztelu horien erabateko jabeak, euren semei herentzian utzi al izateko moduan. Bizkaiko benetako lehen jauntxoa Eneko Lopitz Ezkerra izan zen, eta 1040 urtetik zebilen jardunean. Atapuerkako guduan lehen lerroan borrokatu zela uste dugu, eta badakigu Iruñeko erregeak gaztelaren aurka izan zuen babesik indartsuenetako bat izan zela. Gauza ziurra dena da, Iruñeko gorteko baroi handietako bat izan zela, eta erregeak haren leialtasuna saritzeko Naiarako tenente egin zuela. Baina haren boterearen jatorria eta familiaren jabetzak Bizkaian zeuden. Behar bada hementxe bertan Zarragoitiko menditxoan Bermeoko portuaren gainean. Izan ere, 11. mendeko harresi horren aztarnak aurkitu dira leku honetan. Usturialdeko betiko bizkaitarrak zirela kontatzen zuten, eta asmatu zuten kondairaren arabera Bizkaiko lehen jaun mitikoaren ondorengo zuzenak ziren. Arrigorregako batailan borrokatu zen jaun zuria mitikoaren ondorengoak. Antzinako pergaminoetan Bizkaiko konde, Bizkaiko senior edota Bizkaiko dominator deitzen diote Eneko Lopitzi. Bizkaia nondik gobernatzen zuen misterio bat da. Lehen esan oizen, Busturiako Madariaga dorrea zela leku hori, baina gaur egun uste dugu oso litekeena dela hemen egotea haren egoitza, Bermeon. Hau da, Zarragoitiko muinoan zegoela Bizkaiko jaunen lendabiziko alkazarra. Lopetarrak Bizkaian nazten ari ziren bitartean, Antxo Laugarrena Iruñeko errege gaztea, Gaztelako frontean garaitua eta humilatua, bere osaba garailearen mendean jarri eta haren autoritatea onartu zuen. Orduan, etxietxian, historiaren norabidea aldatuko zuen estrategia aldaketa bati egin zion. Aurkari ahulago baten bila, Antxo Laugarrena ekialtera hasi zen begiratzen, Zaragozako erresuma musulmanera. Baina Zaragozako Al-Muqtadir errege jakintsuak garai hartan jauregi gotortu bikain hau eraikitzen ari zenak nahikoa arazo zituen bere etxean eta ez zuen bere auzotar kristau oldarkorren aurkako mugako gerretan nigatzeko inolako asmorik. Beraz, Antxo Laugarrena ahul eta gutiziatsuari errefusatu ezin zuen eskaintza bat egin zion. Zaragozako Al-Muqtadir erregeak aberaztea eskaini zion Nafarrari bakeari eustearen truke. Urtean 12.000 urrezko mankuzo ordaintzea eskaini zion, inoiz ez erazotzearen eta beste printzipe kristau batzuengandik defendatzearen truke. Antxo Laugarrenarentzat negozio biribila zirudien diru erraza baitzen, eskuak zikindu gabe. Baina etzen konturatu, bere Nafar gudarientzat eta bai eta bere anaientzat ere ezagutzen zuten bide bakarretatik, hau da, armen bidezko harrapakin eta konkista bortitza baliatuz, lur eta mendeko berriak irabazteko itxaropenen amaiera zela.
Nafar nobleen atzekabeak eta erregearen lenguzu gaztelar eta aragoiarren azpijokoek beste tragedia bat eragin zuten Baskonian. 1764ko ekainaren lauan erregea izaldi batean zebilela, deskuidu batean, haren anaia Raimundok amildegira bultzatu eta hil egin zuen. Hementxe bertan izan zen, baina lehengo amildegian. Susmagarria da, garaiko kronikek ia ezer ez esatea errege baten erailketari buruz. Izan ere, oso informazio gutxi dugu hemen orain dela 950 urte egiazki gertatu zenari buruz. Raimundo eta Ermesinda nebarrebak buru izan zituen familiako konplota izan zen Nafarroako erregea hil zuena. Zakan honetatik amildu zutenean, bi seme txiki zituen Antso laugarrena erregeak. Baina nobleek ez zituzten onartu aur horiek Iruñeko koroa hartzeko zeuzkaten eskubideak, adin txikikoak zirela argudiatuta. Koroa oinordeko legitimorik gabe geratu zen. Eta hori ze izan zen, lau hamarkada lehenago Hispaniako boteretzuna zen Iruñeko erresuma baskoiaren amaiera. Nafar erregea amildegira erori bezain laster, haren lehengusu Antxo Ramiretzek, Aragoiko erregeak, beretzat erreklamatu zuen Iruñeko koroa, hiltzat jo zuen erresuma zaharra eta jakara eraman zuen gortea. Aldi berean, ongi koordinatutako maniobra batean, Gaztelako Alfonso VI-ak, Bizkaia, Araba, Errioxa eta Lizarrerri erdia okupatu zituen, eta mendebaldeko Baskoniako noble guztiek berari leialtasuna eta basailutza agintea lortu zuen, haien gazteluak mantentzearen eta ore berriak emateko promesaren truke. Ez dago arazorik konspirazioan parte hartu zuela pentsatzeko, baina Antxo erregea, Peñalengo amildegian hiltzutela jakin bezain laster, Lopeen ekoitz, Bizkaiko jauna, Naianan tenente zena, berehala joan zen bere gizonekin Burgosko gortera, Naiarako hiria Gaztelako erregeari eskaintzera, eta seguru aski, Bizkaiko eta Arabako bere lurrak ere eskaini zizkiola uste dugu. Maniobra, erabateko arrakasta izan zen, eta bizpairu belaunalditan, Bizkaiko jaunei subirano berriarekiko leialtasunak saria ekarri zien, Gaztelako eliteen artean igoera oso bizkorra izan baitzuten. Gero eta lurralde zabalagoak eskuratu zituzten, eta zuzeneko influentzia pertsonal handia zeukaten Gaztelako erregearengan. Kargu berrien artean, laster jaso zuten Aroko gaztelua opari, eta titulu hori euren familia abizenari erantzi zioten. Ordutik aurrera Lopitz Arokoak izan ziren, baina sekula ez zioten uko egingo euren familia animalia totemikoari, otzoari. Hori ze da, hain zuzen ere, Lopitz izenaren esanaia, otzoaren semeak. Aro izenak ez digu eskutatu behar antzinako Nafar Bizkaitar familia hau Arrigorregako otzoaren biloba simbolikoak eta Anbotoko damaren seme alabak zirela ziotenak, izan zirela Iruñeko erresumaren hilotzaren zatiketatik onura gehien atera zutenetako batzuk. Maikagarren mendean, garai labur batez, Euskal Herriko lur gehienak elkartuta egon ziren errege bakar baten agintaritzapean. Antso hirugarrena Gartzeiz nagusia deituraren garaia izan zen, Munia Gaztelar erregina ezkonti dezuela. Hala ere, ez erregeak, ez erreginak, ez zuten erresuma batu bakar bat sortzeko asmorik. Ez eta hizkuntza, etnia eta kultura loturak ezaugarri izango zituen erresuma baskoi bat sortzekoa ere. Horregatik banatu zituzten euren lurraldeak euren semeen artean, familiako barne kontu bat izan zen. Azkenean seme alabek eta bilobek elkar hil zuten, eta bi belaunaldi eskaseko epean Iruñeko erresuma zuntzitu zuten. Suntxipen horretatik, bi erresuma berri sortu ziren oso ambizio handikoak eta oltarkorrak, Aragoi eta Gaztela.
eta tokiko euskal jauntxorik boteretsuenen familiak erresuma gazte horietan integratu ziren, euren privilegioei eutxi eta are aberastasun handiagoa lortzeko. Ez erregeek, ez nobleek, ez zuten interesik Baskoniaren batasunean. Haien interesak eta ambizioak bestelakoak ziren. 11. mendea amaitu baino lehen, Gaztela eta Aragoiko erresumek musulmanen aurka mugitu zituzten euren peoi guztiak eta erabat aldatu zituzten gerraren joko arauak Iberiar penintxulako iparraldean. 1485. urtean, Gaztelak Toledoko Islamiar erresuma aliatua errenditzera eta modu baketsuan okupatua izatera behartu zuen. Espedizio horretan ziurrenik Bizkaitar eta Arabar zaldun nonenek parte hartu zuten. Nafar zaldunak berriz, une horretan Aragoiko erresuman integratuak Antxo Ramiritz erregearekin eta haren semeekin elkartu ziren Huesca konkistatzeko. Euren erresuma gaztean sartu zuten lehen hiri musulman garrantzitsua izan zen. Hura izan zen beraien lehen trofeo eta gerrako harrapakina. Huescako konkistaren azken guduan, Nafar-Aragoiar zalditeriaren lehen lerroa zuzentzen jardunzuen Antxo Ramiritzen hirugarren semeak, Alfontxo izeneko gazte saiatua zen, familian gertatutako tragedien segida baten ondorioz, Aragoiko koroa jarauntxi eta euskal lurralde guztiak berriro bere agindupean bilduko zituena. Baskonia batu bat lortzeko bigarren aukera izan zen, eta Alfontxo izan zen historiako mende horretako protagonista. Denek Alfontxo lehenengoa borrokalaria izenez ezagutu zuten. Ximenotarren Euskal dinastiako azken zuzeneko oinordeko legitimoa. Eta dakigunez, bere helduaroko urte guztietan ekin zion gerraren bati. Hasiera batean, Alfontxo lehena etzegoen Aragoiko errege izatera bideratua. Baina haren nanaiaren eta iloben eriotza goiztiarrek tronura eraman zuten. Eta bere erreinaldian, Aragoiko erresumaren lurraldea hirukoiztu egin zuen, Zaragozako errege musulmanei eginiko konkisten bidez. Alfontxo lehenengoa, 1118 abenduaren 18an sartu zen, Zaragozako Aljaferia jauregiko urrezko aretoan, bere armadako kapitainekin batera. Aragoiko, Nafarroako eta Oksitaniako menditarrak ziren. Aurreko urtetik hiriaren zetioan lagundu zioten berberak. Ziur nago, erabat liluratuta geratu zirela. Pirineotako lurralde latzetan ez baitzegoen, pozaren jauregi zoragarri honen antz izpirik zuen eraikinik. Bere arbaso iruindarrek ez bezala, Alfontxo lehena borrokalariak, asko zarrakasta handiagoa izan zuen errege mairuen aurka borrokan, bere bizilagun kristauen aurka baino. Armada indartsu bat mobilizatzea lortu zuen. Malaga eta Granadako kostalderaino iritsi ziren zaldiz, eta Afrikako itsasertza ikusi zuten. Urraka, emakumea ahalduna eta indartsua zen, eta hori etzen oso ohikoa garai hartan. Bere eskubidez gobernatu zuen Europako lehen emakumea izan zen. Alarguna zen jada, eta seme bat zuen bere kargura bere aitak hilzorian zegoela, Alfontxo lehena Nafar zakarrarekin ezkontzera behartu zuenean, eta ziur asko, Burgosko gaztelu honetan igaro zuten ezkontza gaua. Inoiz ez zuten seme alabarik izan, eta ezkontzak porrot egin zuen lehen urtetik. Bizitza osoa igaro zuten elkarren aurka borrokatzen, eta noizpinka bakea egiten. 12. mendeko kronika guztiak monje misoginoek idatzitakoak dira, eta haietan, urraka erregina emakume aldakor, alderatetsu, faltsu, gezurti, lizun, oldarkor, traidore eta fedegabe gisa aurkezten dute. Ez gara ari adjektiboak asmatzen, garai hartako hitz zehatzak dira horiek. 20. mendearen amaierara arte iritsiren kondaira beltz edo estereotipo bat da, bere garaiko gizonezko errege handi guztiek bezala jokatzen zuen emakume trebe eta ausartari ezarritakoa. Hark bere burua izendatzeko nahiago zuen erabili Totius Hispaniae Imperatrix, hau da, Hispania guztietako enperatriza.
Alfontso borrokalariarekin ezkontzean, Mendebaldeko Baskoniako Bizkaiko eta Arabako lurraldeak ekarri zituen berriro ere urraka erreginak. Halere, bertako jaun handiek, hala nola, Diego Lopitz Aroko Bizkaitarrak eta Ladron Arabako kondeak beti Gaztelako erreginarekiko leialtasun pertsonala mantendu zuten. Alfontso borrokalariak bere aldetik konkista eskubidez Nafarroako herriberako lurren eta Zuberoaren basailutzaren ekarpena egin zuen, baina porrot egin zuen Lapurdi konkistatzeko saiakeran. Halere, aginte bateratu baten pean, egungo Baskoniako lurralde gehien batzea lortu zuen erregea izan zen. 1130-ko irailean, Alfontso lehenak Pirinioak zeharkatu zituen Nafar-Aragoiar gerlari zosatutako gudarostearekin, bere lagun beharnotarrekin elkartzeko. Negua hasi baino lehen, Ipar Euskal Herriko Aran Numelak zeharkatu zituen jada, eta Baiona inguruan ezarri zen, hiria setiatzeko. Haren gudari beteranoak, hilabete batzuetako egonaldirako ornitu ziren, Lapurdiko baserri guztiak arpilatuz. Bere bizitzako azken urteetan, Alfontso Lehena borrokalaria, Lapurdi konkistatzen saiatu zen, garai hartan, Akitaniako Gilen dukearen mende zegoena. Plaka honek gogorarazten digunez, Baionako erromatar gaztelu zaharrari setio gogor bat egin zion urtebete baino gehiagoz, eta horrekin batera, itsas blokeoa ezarri zuen Naturrin eta Lapurdiko landa eremua harrapakatu bere tropak hornitzeko. Une hartan, 48 urte zituen eta zahartuta eta nekatuta zegoen, eta emaitzarik gabeko setioa altxatu baino lehen, bere testamentua egin zuen. Inoiz ez da behar bezala argitu zergatik hiltzen Alfontso Lehena borrokalaria. Behar bada, akidura gutxagatik izan zen, edo gaizki sendatutako gerra zaurien infekzioagatik. 1134. Urtean gertatu zen. Erregiaren gorpua Monte Aragongo gaztelura eraman zuten neortzeko, eta antxe egonda 19. Mendera arte, Huesca hiriko bihotzean dagoen San Petri Zaharraren monasterio honetara ekarri zuten arte. Hain zuzen, bere lehen gudu handia egin zuen lekura. Kapera hau Aragoiko erregeen panteoi bat da. Hemen daude aurrez aurre Alfontso Lehenengoaren eta haren anaia Ramiroren gorpuzkiak. Ramiro monjea deitua Aragoiko koroaren oinordekoa izan zen, baita monasterio honetako abadea ere. Ramiro 3. Mendeko marmolezko sarkofago erromatar eder honetan dago ehortzia. Alfontso berriz sarkofago berri batean dago eta duela 10 soilik egiaztatu ahal izan zen bera zela, DNA bidezko teknika modernoen bidez. Zaragozako Maz ospitaleko ikertzaileek zehaztu ahal izan dutenez, Alfontso eta Ramiro ez ziren oso garaiak, 1,60 m ozta-ozta gainditzen zituzten. Baina sendoak ziren eta hortzeria honekoak naiz eta zikin eta lertzoz betea izan. Deigarren egin zaiena izan da, Alfontso borrokalariaren lepauztaia eta eskuineko besoa izugarri garatuak zeudela. Erabat deformatuak zeuden, bizitza osoan borrokarako ezpata luzea etengabe erabiltzeagatik. Errege jardunean, gerra izan zen bere ogibide bakarra. Alfontso Lehena hiltzenean, Baionan idatzitako testamentua biltzen zuen pergamino zigilatua ireki zen. Urraka erreginarekin, ez eta beste ezein emakume ezagunekin ere seme-alabarik izan etzuenez, susmoa zen Baskoi gerlari bikaina antzua zela. Guztiak zeuden adi-adi. Halere, harridura apartekoa izan zen. Labur idatzitako bere azken borondateetan, Alfontsok hiribildu eta gaztelu ugari utzi zizkien Nafarroa, Errioxa, Aragoi eta Gaztelako monasterio nagusiei monjeek beren narimaren salbazioaren alde otoitz egin zezaten. Bekatari sentitzen ziren gizon boteretsu guztien ohiko deboziozko dohaintzak ziren. Jose Angel Lema Pueyo doktoreak, egun Euskal Herriko Unibertsitatean erakasle denak, ikertu ditu ondoen Alfontso Lehengarrena borrokalariaren erreinuen antolaketa eta horrek erreinuko nobleziarekin zituen harremanak.
Jose Angel, galdetu nahi dizugu. Baionako testamentua ikusita, jakin dezakegu Alfonso Lehengarrena borrokalariak zer iritzi zuen bere reinoen gainean? Uste zuen bere jabetzakoak zirela, bere ondarearen parte? Estatu politikari batek bezala pentsatzen zuen, estatu kontzeptuaz. Uste zuen erreinoa bat eginda mantendu behar zen instituzio bat zela? Bazuen iritzi nazional edo abertzalerik, jakin dezakegu nolabait zer uste zuen bere erreinuei buruz? Testamentua hartuta, literalki irakurtzen badugu, esaten du hiru zati zuzen eta berdinetan ematen dizkiela bere erreinu guztiak lurralde santuko hiru instituziori. Ez ditu aipatzen, ez Aragoi, ez Nafarroa, ez da Sobrarbe, Ribagorza, Ebroko Aranean menderatutako lurraldeak, edota Gaztelako koroari eskuratutakoak ere. Besterik gabe esaten du, hiru zati zuzen eta berdin, hirurentzat. Eta enigma bat da, hiru instituzio horiek direlako Tenpluko Ordena, Ordena Militar oso berri bat, Jerusalemgo Ospitalea, Ordena zaharrago bat, baina karitatezkoa, oraindik militarizatu gabe zegoena, naiz eta geroago militarizatu zen, Ordena Militar bilakatu zen. Eta azkenik, Jerusalemgo Ilobi Santuaren zaldun ordena. Une horretan, hiruretako batek ere etzeukan ondare errotzen abarmenik, Alfonso Borrokalariaren erreinuetan. Orduan, zergatik hauta batu zituen hiru horiek eta gainera zergatik banatu zuen dena matematikoki. Hiru zatitan aurreko tradizioetan tabula rasa eginez. Ondorengotzako ez, ondorengotza eta oinordekotza tradizio ez, ezta? Herentzia hori da. Iruñeko eta Aragoiko erreinuak existituko ez balira bezala. Edo aurretik inoiz existitu izan ez balira bezala. Horrek adierazi dezake agian, zure galderari erantzunez, ondaretzat zituela. Ondaretzat baino gehiago, ba, pentsatzen zuela lurralde horiekin nahi zuena egin zezakeela. Baina egia da, zuk zakon ikertu duzu, egia da. Bai, egia da, bai. Hala izanik, Alfonso Borrokalaria hil ondoren, ordena onuradunak, erreinuekin negoziatzen hasi ziren horietatik zerbait atera zezaketen jakiteko. Se podía sacar algo de... Ez erreinuaren gobernua, noski testamentuan agindu zen bezala, baina gutxienez beren ondarea gehitzeko. Ze pentsatu zuten noble nafar aragoiarrek testamentu horretaz? Hau da, bazuten eskubiderik bestelakorik espero izateko beren erregeaz, beren erreinuaz? Hainbeste urte zorren alde borrokatu eta horri zerbitzatu ondoren? Espero zezaketen besterik? Beste enigma bat da hori. Izan ere, 60 noble ere baziren maila gorenetan. Alfonso Borrokalariaren gotorlekuetako tenienteak, lekuko izan zirenak eta testamentua betetzea zin egin zutenak. Dena den zin egin zuten horietako batzuek hitza ez betetzeko asmoz egin zuten. Gauza jakina baita, Alfonso Borrokalariaren heriotzaren ondoren zer gertatu zen. Aragoiko nobleek Ramiro hautatu zuten errege, Aragoiko Ramiro bigarrena erregea izango zena, anaia. Iruñeko nobleek berriz, Borrokalariaren urruneko senide bat aukeratu zuten, Garzia Ramiritz. Ondorengoen artean ibili ziren bila. Garzia Ramiritz Tuterako tenientea zen. Finalmente, José Ángel... Azkenik, José Ángel, zer ondorio izan zituen ezoiko testamentu horrek? Esan berri diguzu ez zela bete, baina epe luzean eta ertainean zer ondorio izan zituen aztertzen ari garen Baskoniaren lurralde antolaketan eta politikan? Uste dut bat ere ez zuela eduki, bat ere ez. Hasieran ezin zitekeelako aplikatu, idatzita zegoen baldintzekin. Ondorio bat, testamentuan esplizituki ageri ez denarren, Iruñeko erresumaren berrezarpena izan zen. Bai, berrezarri egin zen, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabarekin gainera, Garzia Ramiritz berrezarlearen eskutik. Mila esker, Jose Angel. Alfonso Lehengarrena borrokalariaren testamentuak eragin zuen nahaste borrastea, gurutze grama arraroa ulertzen lagundu diguzu. Eskerrik asko. Ez horregatik.
Urte haietan ohikoa zen Europako zaldun kristauek doaintzak egitea. Batez ere frantsesek, zenbait lur edo zerbitzari entregatzen zituzten, lehen gurutzadaren ondoren Jerusalemen geratu zen soldatu osteari eusten laguntzeko. Nola edo hala, errudun sentitzen ziren ara borrokatzera ez joateagaitik, eta horrela zuritzen zuten euren kontzientziari. Koikoa zen alaber, erromesen ospitalei doaintzak egitea, eta Alfontso Lehena eskuzabala izan zen. Berak ornitu baitzituen Donejakue bidea horreagatik Iruñean barrena. Baina inork etzien inoiz oparitu herrialde oso bat, eta are gutxiago, Aragoikoa bezalako erresuma bat, aberatsa eta hedatzen ari zena. Alfontso Lehena borrokalariaren gixako gerlari kristau handi batek behar bada errusen tipen bat izango zuen Jerusalem defendatzera joan etzelako. Horrek azal lezake bere erresuma guztiekin estatu indartsu bat sortzeko interesik ez izatea eta bai ordea adiskidetasun eta anaitasun handia erakustea borrokakideekin. Bere erreinaldian, Alfontso Lehena borrokalariak Nafarroako eta Gipuzkoako ateak ireki zizkien garai hartan Franco esaten zitzaien Frantzia hegoaldeko Okzitaniarrei. Espairik gabe, Alfontso Lehenak ideia propioak zituen bere erresumekin egin nahi zuenari buruz, eta seguru aski, ideia horiek bere zaldun gazte sutsuenen gustukoak ziren, baina ez zitzaizkien hainbeste gustatu Nafarroako eta Aragoiko noble zaharrei. Alfontso Lehenak ez zeukan buruan Baskonia bereizi eta batu bat sortzea, naiz eta Baskoniako ia lurralde guztiak zituen bere mendean. Errealitate historikoa da erresumako apezpiku eta noble handiek Alfontso Lehenaren testamendua zorrotz arbuiatu eta hura gauzatzeari uko egin ziotela. Interes propioak zituzten eta erresuma banatzea erabaki zuten. Aragoikoek Alfontso Lehenaren anaia txikia aukeratu zuten errege eta monasterio batetik indarrez atera zuten. Ramiro, monjea zen, Hueskako San Petriko hilobian ezagutu duguna. Errege hark zorroztasun eta erabakimen handiz gobernatu zuen. Nafarrek bestalde, Ximeno errege familiaren sasiko adar guztiak arakatu zituzten, eta Gartzia Ramiritz aurkitu zuten, Atapuerkako guduko Gartziaren Birgiloba urrun bat eta errege izatea proposatu zioten. Historiak, Gartzia Ramiritz berrezarlea izena jarri dio Nafarroako errege berri horri, haiekin batera erresuma independente bat jaio baitzen berriro, Iruñean hiriburua zuena, zenbait hamarkada lehenago desagertua, baina orain erresuma txikia eta ahula zen. Baskoi dinastiaren familia historio amaigabeak ez du etenik, naiz eta haren azken fasera iritsi garen. 12. mendeko erdialdeko hamarkadetan etengabeak izan ziren Gaztela, Nafarroa eta Aragoiko erresumen arteko mugaborrokak eta betegabeko bake itunak. Errege bakoitza gainerakoen ahuleziaz baliatzen alegintzen zen erasoa jo eta gazteluren bat berreskuratzeko. Iruindarrek, auskorrenek, porrot egin zuten borroka horietan. Hau antzo zeigarrena, jakituna edo ausarta erregearen mausoleoa da. Berrezarlearen seme eta oinordekoa. Errioxa, Logroño eta Naiara berreskuratzeko gaztelaren aurkako kanpaina militarretan ez zuen beti bere aldekoa izan emaitza. Baina aldiz, Baskoniako lurralde antolaketa birplanteatzean zinez eraginkorra izan zen. 1162, antzinako tradizioa baztertu eta azkenik Nafarroako errege titulu ofizial berria hartu zuen. Lehenago etzegoen titulu hori eta Nafar erregei Iruindarren errege esaten zitzaien. Une hartatik aurrera, Iruña zen zaharra eta Nafarroa berriz proiektu berria. Erresumaren titulu aldaketa, antzo jakitunak erabaki zuen,
Nafarroako errege jauregi hau eraikitzeko enkargua egin zuen aldi berean. Hemen bertan, Nafarroako artziboan gordetzen dira lau hamarkada eskasetan erresumaren beraren ideiaren inguruan gertatutako aldaketa politiko handia, argi eta garbi frogatzen duten pergaminoak. Ez zen soilik titulu aldaketa bat, ikuspegi politiko berri baten erabateko aldaketa baizik. Alde batetik Antso Jakitunak erresumako pertsona guztiengan zuen nagusitasuna eta agintea azpimarratzen zuen. Zaldunenganakoa, hirietako burges franko eta euskaldunenganakoa, nekazarienganakoa, bai eta Nafarroako lurralde osoko eliz gizonenganakoa ere. Epe luzean, Antso Jakitunaren jardun garrantzitsuenetako bat izan zen Arabako eta Gipuzkoako lehen hiriak eratzea. Hain zuzen, lurralde horietako hiriburu izango zirenak, Gasteiz eta Donostia. Ez zituen ezerezetik sortu, lehendik ere bazeuden bertan herriskak. Erregeak ordea, erabateko izaera juridikoa eta lege propioak emantzizkien, foru bat emantzien. Donostiari, Jakako forua emantzion 1180. Urtean, eta Gasteizi, Logroñoko forua urrengo urtean. Gaztela eta Nafarroaren arteko azken bakeitunak 1179koak honela banatu zituen Baskoniako mendebaldeko lurraldeak. Gaztelak Errioxa eta Bizkaia edukiko zituen bere esku, eta Nafarroak Gipuzkoa, Araba eta Durangaldea. Egiazki, Gaztela diogunean, Diego Lopitz bigarrena Arokoa esan beharko genuke. Familian, ona eta gortean gaiztoa deitzen ziotena. Diego Lopitz Arokoa Gaztelako erresumako handiki boteretsuena bihurtu zen, aldi batzuetan gortean bizi zen, eta beste batzuetan berriz, Nafarroara erbesteratzen zen bere borondatez, bere falta sumazezaten egiten zuen alde. Diego Lopitz bigarrena Arokoa zen familiaren Enkarterriko eta Bizkaiko kostaldeko lurraldeak berreskuratu zituena, bai eta Errioxako gaztelu gehienak kontrolatzen zituena ere. Horregatik izan zen Diego Lopitz, Nafarrek tregoak hautsi zituztenean, horretaz ohartarazi zuena. Borrokek eta mugako gerra txikiek amaierarik ez zutela zirudien. Baina oraingoan, Gaztelaren erreakzioa izugarria izan zen, Araba inbaditu eta setiatu egin zituen Gasteizko harresiak. Gaztelako armadak 1189ko ekainaren hasieran ezarri zuen setio kanpamentua, Arabako lautadan uzta bildu baino askoz lehenago, aurreko urteko gari erreserbak ia agortuta zeudenean. Setioa eraginkorra izan zen, eta dakigunez, etzen gerra makinekin egindako eraso handietan oinarritu, baizik eta itxitura perimetral hermetiko batean goseak errenditzeko. Biztanleak lautadako urrezko galsoroen ikuspegiaz sufriaraziz. Gasteizko San Vicente Elizako gangen gainean gaude. Ismael García Gómez arkeologoak une honetan aurrera daramatzan azterlan interesgarrien arabera, eliza bat izan aurretik hau zen hiria defendatzen zuen gaztelua. Horregatik da hain eliza gotiko iluna eta horregatik ditu hormak hain lodiak gotorleku bat zelako. Gaztelu honetatik zuzendu zuen seguru aski, gaztelar tropen aurkako erresistentzia Martin Txipia Nafar komandante veteranoak, Nafarroatik errefortzuak iristea espero zuen bitartean. Baina Gasteiz setiotik salbatzeko errefortzuak ez ziren inoiz iritsi. Nafarroako erregeak, Antso Azkarrak, bazekien gaztelari arrakasta zaurre egiteko gaizen penintxulako armada bakarra Mairu Almohadeena zela. Erregea bera joan zen Sevillara, erresumako handiki eta buruzagi militar nagusiekin batera laguntza eske, eta Nafarroa agintaritzarik gabe utzi zuen Iruñeko apezpikua salbu.
Antxo azkarrak hilabete gehiegi galdu zituen Andaluzian, eta bitartean, erresumak ez zuen erreferentziazko agintaririk buruzagitzan, eta Gasteiz gose ziltzen ari zen. Inoiz ez da ongi ulertu hainbeste zalantzaren arrazoia. Azkenik gau batean, Martin Tzipiak lortu zuen bere zaldunetako batek Gasteizko gaztelutik ihes egitea, eta Andaluziara bidali zuen Iruñeko apezpikuarekin batera. Erregeari erregutu zioten, ezin bazituen defendatu, gutxienez baimena eman ziezaiela ohore zerrenditzeko, eta ez zitzatela jo Nafarroako korrarekiko traidoretzat. Gasteizko setioak irauten zuen bitartean, Gaztelako tropek, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako mendebaldeko lurrak suntxitu zituzten sistematikoki, haiek babesten zituzten gaztelu txikiak errendarazten zituzten bitartean. Zazpi hilabete eskaseko kanpainan, Nafarroako erresumak lurraldearen heren bat galdu zuen. Baskoniako mendebaldeko lur guztiak kendu zizkioten. Zabalateko gotorleku menderazin honek eta bere arreziz inguratutako hiribildu zaharrak soilik eutzi zioten gaztelaren erasoari, bai eta Trebiñuko gazteluak ere. 11. mendean sortu zen mendiko dorre txikien zare guztia, zaharkitua eta alferrikakoa izan zen armada antolatu baten inbazioa geldiarazteko. Egia da gaztelu txiki horiek, aitzetan isolatuak eta garnizio txikikoak oso zailak zirela konkistatzen. Baina oso erraza zen, haiek isolatuta eta kontrolpean uztea gizon gutxi batzuekin, armada inbaditzaileak inguruko lautada guztien kontrola erraz hartzen zuen bitartean. Espazio handietako gerran, alferrikakoak ziren horrelako gazteluak. Gerraren estrategia berrian, askoz ere eginkizun erabakigarriagoa izan zuten Ibarrean, komunikabide garrantzitsuenen erdian kokatutako hiri aberats eta oparoek. Hiri gotortu horietan, biztanleak eurak arduratzen ziren euren familiak eta harresiak zaintzeaz eta defendatzeaz. Aitzitik, aitz gaineko gaztelu bakartietan, erregeak ordaindutako zaldun profesional alferrak egon ohi ziren. Gaztelaren 1200. Urteko kanpainan, Nafarroako erresuma aziberriari egindako kaltea oso larria izan zen. Baina, eraberean, badakigu Gaztelako errege garailea, Alfonso VIII, huelgazko sarkofago bikain honetan bere emazte Leonor Plantagenetekin ehortzita dagoena, inoiz ez zela erabat lasai egon bere buruarekin, lehenguzu Nafarrei lapurtu ziena zela eta. Behin baino gehiagotan pentsatu zuen Euskal Probintziak Nafarroari itzultzea. Azken aldiz bere testamentuan bertan, baina ez zuen inoiz gauzatu. Eta horrela 1200 urtez geroztik Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan Gaztelako erresumaren barruan geratu ziren betiko. Nafarrek ere ez zituzten inoiz ahaztu euren Euskal lurralde galduak, eta ahalik eta instantzia gehienetan jarraitu zuten haiek erreklamatzen. Baina arrakastarik gabe. Hiru mende geroago, Fernando Katolikoa Nafarroako erresumaren behin betiko konkista prestatzen ari zela, dokumentu hau faltsutu zuen. Bertan, Nafarrei, frantsesen laguntzarekin, Gaztelaren aurkako eraso traidore baten asmoa egozten zien. Haren arabera, ustezko erasoaren helburua 1200 urtean galdutako mendebaldeko Baskoniako lurrak berreskuratzea zen. Eta denei iruditu zitzaien sinesgarria gezur burugabe hori. Erreklamazio historikoa zen, eta bizirik jarraitzen zuen, naiz eta gero eta indar gutxiago izan. Etzen mapa bateko mugalerroen aldaketa soile izan. Baskoniako mundu txikiaren gravitazio indarren aldaketa bat izan zen. Baina horrek ere, ezin izan zituen hautsi marraren bi aldeetan partekatzen ziren familia, hizkuntza eta kultura lotura indartsuak. Historikoki Gaztelarrek 1200. Urtean Gasteiz zetiatu eta konkistatzeak
itzuliarik gabeko puntu bat ezarri zuen, noizbait Baskonia bateratu bat sortzeko aukerari zegokionez. Bizkaia, Araba eta Gipuzkoaren galera etxera ezina izan zen, eta frustrazioa eragin zuen. Baskoniako lurrak ez ziren sekula berriz aginte politiko beraren pean baturik egon. Baina egia da, alaber, 11. eta 12. mendeetako zenbaitune jakinetan gauzatu zen Baskoniaren batasun horrek, ez zuela inolako antzik gaur egun irudikatzen dugun batasun nazionalaren ideiarekin. Paradoxikoki, errege baskoi boteretsuenak eta euren erresumaren mugak zabaltzeko arrakastarik handiena izan zutenak izan ziren, Baskoniako lurrak elkartuta mantentzeko interes gutxien erakutsi zutenak.